Pentsa ezazu une batez, aplikazio bat ireki eta bat batean hor daukazu zuretzat bakarrik aukeratutako bideo bat dirudi. Nola da posible? Ba al dago benetan adimen artifizial bat gure gustuak asmatzen? Beno, gaur, misterio hori argituko lugu elkarrekin. Hortxe dago gakoa. Egunero egiten dugun keinu sinple bat da, baina pantailaren atzean prozesu ikaragarri bat gertatzen ari da. Gaur kutxa beltz horretan sartuko gara, pauso guztiak banan-banan jarraituz, eta benetan zer demontre gertatzen den ulertuko dugu. Begira, hau da gaurko plana. Galdera sinple batekin hasiko gara, gero algoritmo hitzari beldurra galduko diogu, 5 urraskeko bidaia egingo dugu bere erraietan, eta azkenik ulertuko dugu zergatik den hain desberdina gizaki batengandik. Prest, has gaitezen. Oso ondo, goazen lehenengo puntura. Hitz hau algoritmoa nonahi entzuten dugu, eta zerbait oso konplexua dirudi, ezta? Baina egia esan bere oinarria harrigarriro sinplea da. Hori da, benetan, hori besterik ez da. Ez da burmuin bat, ez da kontzientzia bat, jarraibide zerrenda bat da. Pentsa ezazu sukaldeko errezeta baten. Lehenik hau, gero hori, eta azkenik bestea. Ba horixe da algoritmo bat. Eta hau oso garrantzitsua da. Algoritmoak ez du pentsatzen, ez du asmorik, ez du nahi edo desiorik. Besterik gabe, programatuta dagoen sekuentzia automatiko bat jarraitzen du, behin eta berriz. Sukaldeko errezeta bat bezala, ez du erabakitzen gaur piper gehiago bota nahi duenik. Agintzen zaiona egiten du eta kito. Ados, oinarria ulertuta, goazen mamira. Ikus dezagun praktikan nola funtzionatzen duen guzti honek. Nola erabakitzen du plataformak zer bideo erakutsiko dizun hurrengo? Prozesu osoa 5 pauso sinpletan laburbil daiteke. Hemen ditugu 5 pausuak. Lehenik, datuak biltzen ditu. Gero, ereduak bilatzen ditu datu base erraldoi batean. Horrekin, iragarpen bat egiten du. Iragarpen horretan oinarrituta, bideo bat aukeratzen du. Eta azkenik, zure erreakziotik ikasten du. Goazen banan-banan. Imaginatu dezagun Ana erabiltzailea. Bideo bat ikusten ari da. Sistemak ez du pentsatzen, badirudi Anari pasta errezetak gustatzen zaizkiola. Ez, sistemak datu zehatzak eta neurgarriak jasotzen ditu. Bideoa ikusi du? Bai. Osorik? Bai. Like eman dio? Bai. Datu husak, besterik ez. Orduan, datu horiekin zer egiten du? Ba, bi gauza aldi berean. Batetik, gaiz iraupenez edo estiloz antzekoak diren beste bideo batzuk bilatzen ditu. Baina gakoa beste hau da. Milioika erabiltzaileren artean, Aneren portaera bera izan dutenak bilatzen ditu. Eta galdera sinple bat egiten du. Aneren antzera jokatu duen jende guztiak zer ikusi du gero? Eta konparaketa horretan oinarrituta probabilitatea kalkulatzen hasten da. Sistemak ez daki zergatik, baina estatistikoki badaki Anaren patroi bera jarraitu duten pertsonek 40ko aukera izan zutela pasta errezetari buruzko bideoa amaitu arte ikusteko. Beraz, horixe da bere iragarpena, zenbaki hotz bat. Behin iragarpenak eginda, erabakia oso erraza da. Algoritmoak helburu bakarra du, argi eta garbi. Zu ahalik eta denbora gehien pantailari begira mantentzea. Ez du bilatzen bideo onena, ezta hezigarriena ere. Matematikoki zure arreta segundo gehien harrapatuko duen bideoa aukeratzen du. Gure kasuan A bideoa, 30koa. Eta hemen ixten da zirkulua. Hau da garrantzitsuena. Sistemak A bideoa erakusten dio Anari eta begira geratzen da. Zer egiten du Anak? Ikusten badu, sistemak bere buruari esaten dio oso ondo asmatu dut, baina segituan pasatzen badu, esaten du oker nengoen. Eta erantzun bakoitzarekin bere kalkuluak apur bat doitzen ditu hurrengoan are zehatzagoa izateko. Prozesu guztia ikusi dugu. Orduan, galdera da, non edo zer da zehazki algoritmoa? Pentsatzen dugun laino misteriosu hori, baino zerbait askoz konkretuagoa da. Beraz, geratu gaitezen ideia honekin. Algoritmoa ez da emaitza, hau da, ez da ikusten dugun bideoa. Algoritmoa prozesua da. Ikusi ditugun 5 pauso horiek agintzen dituen errezeta hori da. Behin eta berriz errepikatzen den agindu zerrenda bat. Bale, prozesua hain mekaniko bada, zergatik dugu batzuetan sentsazioa gure pentsamenduak irakurtzen ari zaigula? Nola da posible hain eraginkorra izatea? Erantzuna ez dago prozesuaren konplexutasunean, eskalan baizik. Lehenengo eta behin eskala. Sistemak ez du zurekin bakarrik ikasten. Une oro, zure portaera beste milioika pertsonarenarekin konparatzen ari da denbora errealean. Eta erabiltzaile horiek guztiek datu kopuru sinestezina sortzen dute, segundokora. Bideo bakoitza, like bakoitza, partekatze bakoitza, ikasteko adibide berri bat da sistemarentzat, milaka milioi datu puntu berri etengabe. Eta garrantzitsuena, prozesu hau ez da inoiz gelditzen, inoiz. Etengabe ari da bost urratseko begizta hori errepikatzen egunez eta gauez, bere kalkuluak pixkanaka hobetuz. Beraz, ez da magia. Eskala erraldoi hori gehi etengabeko errepikapen hori da bere benetako indarra. Eta amaitzeko, goazen agian alderik garrantzitsuenarekin. Prozesu automatiko hau ulertu dugu, baina zer desberdintasun du lagun batek emandako gomendio batekin? Desberdintasuna erabatekoa da. Zure lagunak enpatia du, testuingurua ulertzen du. Agian zure onerako den zerbait gomendatuko dizu, asmo bat du. Algoritmoak, aldiz, helburu bakarra du, arreta maksimizatzea. Kalkulu otso bat da, eraginkorra, baina asmorik gabea. Beraz, hau da laburpen perfektua. Algoritmoa ez da pentsatzen duen zerbait, begizta etengabe bat da. Datuak behatu, konparatu, kalkulatu, proba bat egin eta emaitzatik ikasi behin eta berriro. Hori da motorra, etengabe martxan. Eta galdera honekin amaitzen dugu gaurko azterketa. Algoritmoa tresna bat da, errezeta bat. Baina errezeta hori pertsona batzuek idatzi zuten helburu oso zehatz batekin. Agian benetako galdera ez da algoritmoak zer egiten duen, baizik eta zein helburutarako diseinatu zuten. Hor uzten dut hausnarketarako. Eskerrik asko hemen egoteangatik.